Bueno, aurten egin dugu Lekeitio Subfest deitu izan dutzagun jaialditxo hau. Lehenengo urte izateko parte hartzia oso aberatza izan da. Hobeto ezin ban urten, bai itsaso aldetik, bai rekorridoak ondo urten dabe, parte hartze ona da ambiente bikaina. Rekorrido oso polita izan da. Egia esan, oso mix ederra, itxasuakin, ibaia. Y el ambiente una pasada. Aquí la gente, además hemos llegado, teníamos sitio para aparcar según hemos llegado. Oso ondo, egiz esan oso ondo, bueno, azkain umia pie bat anima dira, eta horrez gain, jente asko arrastra dau Lekitxora. Gure helburua Lekitxori eta eskualdiari beste kirol jardunaldi bat emotia izan da, eta hori begustu dugu lortu dugula. Hasieran neku salida hona eukiot, baina epin esaten atzetik, gero islatzien ikusio bera asko zabaltzen zala, da, intentaut eta bizkate aurreratzen, da, lehenengotan euratzetik etorri da, da, gero jarrekan gora zinaz bizkate moten, da, bizkate atzin geratu da. Goiko buzara heldu garinean, ja ikusi dute parea metro hartu etatezela, da, horreza, neure kontu aurrera noia. Da, lehenengotan pentsaot, islan itxasuan atrapaen gauztela, baina, eskanin itxasun motzate pizka, da, minutxuak edo segunduak esun dira aurrera, eta azkenean portura bakarrik. El rato animando, súper bien, los sprints han sido súper divertidos porque nos hemos mezclado pros, amateurs y ha estado muy chulo. Gaurko antolakuntza eta gaurko ibilbidea dana amarra. Get ready for it. I'll hold